Kaixo, nire izena Lara Izagirre da, zinemagilea naiz, eta duela 6 urte aurkeztu zen nire lehenengo pelikula, eta orain irailaren 3an estreinatuko da Nora. Nora da nire bigarren film luzea, zuzendari, gidoilari eta ekoizle bezala, eta zinemaldian estreinatu genuen pasadan urtean, eta orain bai Hego Euskal Herrian eta bai iparralden ere bai, irailean egongo da ikusgai zinema aretoetan. Nora filmak kontatzen du Noraren istorioa. Norak 30 urte inguru ditu, eta filmaren hasieran bere aitite hil egiten da, eta aititeren auto zarra hartuta abiatzen du road trip bat Euskal Herriko kostaldetik, eta berak esaten du bere helburua dela errautsak ixtea Amatxiren ondoan, iparralden, baina ikusiko dugu pelikulan zehar nola asmo horren atzean badagoen beste bidaia bat dela barneko bidaia, eta pelikula arina da, argitsua, oso udatiarra, eta nik uste aproposa bizi ditugun garai ilun hauetarako. 2016an hasi nintzen pelikularen lehenengo lerroak idazten, lehenengo gidoia sortu zen orduan. Pelikula da alde batetik omenaldian nire amama eta aititei, eta beraiek inspiratu dute aitite Nikolasen pertsonaia, egin dut horrelako nahaste bat, beraien batez ere bizitzari aurre egiteko modu horrekin, dela gazteleraz esaten den bezala, al mal tiempo buena cara, eta nahi nuen hori, filmean egotea hori, loba eta aititearen arteko harremana garatu ez, zen niretzat izan da oso garrantzitsua, eta orduan hori da atal pizkat, ez guztiz, baina pizkat autobiografikoa pelikulan. Hortik aurrera ere bai nahi nuen egin filme bat erakusten zuena nolakoa zen Euskal Herria udan. Aurreko pelikula deitzen zen Un otoño sin Berlín, eta zen, dena udazkena, kolore oso apalak, haizea, euria, eta orduan filme honetan nahi nuen kalera irten, erakutsi gure paisaiak udan, eta gainera 2019an grabatu genuen, eta 2019ko uda, aurtengoarekin konparatuta, izan zen oso uda ona, eta izan genuen kriston eguraldi ona, eta egun batean egin zuen euria, eta euri hori agertzen da naturalki filman. Orduan bai izan zen oso grabaketa eder bat. Bai, ni Paula Olaz naiz, konpositorea eta Iruñakoa. Eta Pascal Gainerekin batera Noraren soinu banda sortu dut. Orduan, Lararekin plazerra izan da, benetan lan egitea. Ze berak badu hola sentsibilitate oso interesgarria musikarengan, eta gogoratzen naiz lehen aldiz aurkitu ginenetik beti ez nola hitz egiten zuen intimitate puntu hori behaztuela ez musikak. Azken finean bada pertsonai baten bidaia, Noraren bidaia, eta pertsonai horrek era batean edo bestean pixkat evoluzionatzen du, ez? Bidai existentzial bat da, iniziatiko bat ere, eta orduan musikak lagundu behar du. Kaixo, ni Inigo naiz, Inigo Aranbarri, Larrañaga, Azkoitiar Iruindartua. Arrotxapean bizi bai naiz, azken 3 urtetan. Eta, sortez edo zoritxarrez, antzerki eta ikusentzunezkoen mundu honetan murgildu nintzen duela urte pilo bat, eta hemen segitzen dugu, gustora gaina. Eta ni naiz, bidean topatzen duen tipo bat, Joseba izenekoa. Kontua da, Joseba honek gidoian bazula kuadrilla bat. Eta orduan, nik nire benetako kuadrillari sanion, astearte baten goizeko ordubiak arte bazun etortzea nire kuadrillarena egitera, nire personearen kuadrillarena egitera, eta pozik hartu zuten olako, ez dakit, proposamen kuriosoa eta ala juntzien goiz ordubiak artean egon ginen, disfrutatu genuen desente gehiago ez ezagunen kuadrilla batekin baino nik uste, eta ondo pasanu, baina gero urrengo goizean denek zuten lana, beraien ofizioa, eta han joan ziren denak lo gutxi egin da. Baina oso polita izan zen bai.
Eta hortik aurrera gero heldu zen koronabirusa, muntaketa lanetan geundenean, orduan eten izan behar genuen, eta pizkat prozesu guztia atzeratu zen, musikaren grabaketa, edizioaren bukaera, kolorea, baina lortu genuen estreinatzea pasaden urteko zinemaldian, egon ginen inaugurazio egunean, zegoen Woody Allen, gela batean eta ondoan kursalean geunden gu. Eta izan zen pizkat pasaden urteko zinemaldia arnasgune bat, koronavirusaren urtean, eta egun hori gogoratzen dut amets bat bezala. Eta hortik aurrera erabaki genuen prozesua moteltzea, ze normalean egiten dena da zinemalditik abiatu eta handik aste batzuetara estreinatu zine aretoetan, baina aipatu dudan uda giro hau babesteagatik nahi genuen pelikula estreinatzea udan, ez? Horregatik erabaki genuen itxarotea urte bat, ikustea zer gertatzen zen koronavirusarekin. Agian pentsatzen genuen aurten ezela koronavirusik egongo, baina egoera hobetu da, eta orduan egin izan aldugu promozio guztia askoz ere geldoago. Egin genuen filmerako Izaro Andresek egin du abesti bat sortu du, egin genuen abestiaren aurkezpena Lekeition, kontzertu oso berezi batean, bideoklipa egon da sareetan hilabete, ikusi dute 50.000 pertsonatik gora, orain ere, orain gaude Iruñan, baina joango gara Madrilera, Bartzelonara, zinema jaialdi internazionaletan ere egon da filma urte honetan zehar. Orduan, izan da pizka talde batetik kajoi batean sartzea filma, zinemaldia eta gero, ze kritikak izan ziren oso onak, ikusleak oso pozik pelikularekin, baina era berean sortu digun urduritasun hori joanan gara apurka kentzen, ekintza edo eventu txiki hauekin, ez? Eta oso desberdina da zinema industriarekin konparatzen dugunean, ez? Orduan nik uste oso positiboa izan dela berarekin lan egitea, erritmoak bereganatu ditugu, modu batean edo bestean, eta oso esperientzia polita izan da, delikatua, azken finean geratu da musika intimo bat, delikatua, pixkat batez ere nora konpainatzen duenean, lehen esan dudan evoluzionetan, ez? Hori. Esan daiteke orduan musikak laguntzen duela pixkat kontakizunea, nola baita eta garrantzi bat pelikulan baita? Bai, ze Lararekin hitz egiten eta bere aurreko filman, Un otoño sin Berlinen, oso musika gutxi erabili zuen, eta berarentzat ere honako pelikulan esperientzia berri bat izan du nik uste, eta pixkat eman dio musikari aukera, gauzak kontatzeko, historioko beste pertsonai bat ere izateko, beste momentuetan. Eta utzi dio karta blanka, ez? Musikari oso aske sentitu gara, hasieratik bukaeraraino. Eta nik uste atera diren proposamen musikalak askatasun horretatik ateratzen direnez oso genuinoak direla edo oso originalak, ez dakit. Eta gainera nik harrapatu ninduen ere nire 30 urterekin soinu banda bat egiten norak duen adin berarekin eta justo ere bidai horren kontzeptua asko interesatzen zitzaidan eta niretzat supera proposa izan zen, niretzat ere bidai bat, ez? Izan zen soinu banda sortzea eta oso gustora, Lararekin oso gustora egiten da lan. Nora euskal pelikula txiki bat izan da, helburua da hemen behintzat eukitzea sona eta gero, nik uste azpitituluei esker eta ikusita badaudela zine gutxi batzuk Espainia mailan eskaintzen dutenak hau bezala, Yamaguchi bezala, edozein hizkuntzetan jatorrizko hizkuntzan azpitituluekin pelikula, egin dezala bere aspirazio handirik gabeko, baina bintzat zirkuito pixkat. Eta hemen bereziki Euskal Herrian, ea euskal zinema beste hortan denok pozik aritzen geha esaten, badator berpizkundea eta badator euskal zineman indarra, horri bultzada eman diezaiogun zinera etorriz. Nik uste pelikula hau oso beharrezkoa dela, gaur egungo zineman,
lasaitasunarekin eta denborarekin egin den pelikula da, eta beraz nik uste bilatu behar duela bere lekua, eta jendea animatu behar dela ikustera, ze bada euskaraz egindako film bat, gainera bidai bat Euskal Herrian zehar egiten duna, eta nik uste oso espeziala dela. Euskal zinemarako izango litzateke pelikula alaia, koloretsua, ez gaude agian hain ohituta, horrelako gai unibertsalak tratatzera, eta oso pertsonala den pelikula da, eta nik uste ibilbide oso polita izango duela, oso fina da, delikatua, eta merezi du benetan zinematera gerturatzea pelikula ikusteko, ze baditu unibertso oso desberdinak, emozio aldetikan ere oso indartsua da, oso aberatsa, eta nik uste sentsibilitate hori ikusiko dutela ikusleek. Irailaren 3an estreinatuko da Hego Euskal Herrian eta Espainiar Estatuko zinemetan, nora? Eta irailaren 8tik aurrera egongo da iparralden eta Frantziako beste zenbait zinemetan. Hau da lehenengo aldiz gertatzen den zerbait euskarazko pelikula batekin. Normalean estreinaldia Espainiar Estatuan izaten da adibidez aurtengo irailean, eta gero hilabeteak itxaron behar izaten da Frantziar estreinaldia izateko. Baina lortu genuen, hori ez, norak bede bidaian egiten duen bezala gurutzatzen duela muga konturatu gabe, guk ere bai estreinaldiarekin lortu dugu hori egitea. Eta hori oso polita da, orduan egun batzutan egongo naiz hemen Bilbon, Iruñan, baina gero egongo naiz Biarritzen, eta Madrilen, Bartzelonan, bai uste dut pelikulak hartu duela oso estreinatzeko modu polita. Eta hortik aurrera gertatuko dena ez dakigu, ze egoera aldatzen doa, koronavirusaren olatuak datoz eta badoaz, baina asmoa da disfrutatzea, aprobetxatzea aurkezpen guztiak, egitea orain arte egin dugun bezala lana ahalik eta ondoen, eta batez ere disfrutatzea, eta ea ikusleek ere guk bezala bidea disfrutatzen duten. Eta hori, orain hasten da, eta gonbidapena hemendik gurekin bidaiatzera.